etxean biaukera zeuden bertsoa edo itxasoa. Eta erabakia duzue jasoa, olatuenen bata ez dugu gozoa. Hobe dugu taberna barruko lausoa, gero urrengo goizean lauso handiagoa. Bai, gehienetan etxera parkuan bezala noa. Eta buelta emateko zelako gogoa, eta male jadala gero zaundiagoa. Hau bizkaita beti. Bai. Utzo bizkaita arroni. Hau egude bortago. Eguerdian larra betzun, gure kedala itzela. Gero deskargai gotzean, nire makrae nibela. Gasolina gabe heldu, gustatzen zaigu bezea. Eliza ondoan aparkau, gu deabruak garela. Zumarra ta urretxuko, muga horren desnibela. Garrantzitsua omen dena, ta inun ez dagoela. Motz tabernan etxean lez, irritak giro epela. Behintzat argi geratu da, Bizkaitarrak garela. Ama biterdiak aldean, zita gendun irteteko. Larra betzun geratuak, bere kotxean sartzeko. Astiro, astiro ekarri, nau pare baten antzeko. Punto muertoa jarri du, portua bera jesteko. Baina behin iritsi eta sentitu gara ederto. Lagun barriak ikusi, entzunta ezagutzeko. Inoke luke esango, Jose Marik baino beto. Ez gara intxarto ibili, Bizkaitarrak izateko. Wow. Andrea, premios.